Zergatik dute Europa iparraldeko herrialdeen hezkuntza sistemek horrenbesteko ospea? Baldakizu Danimarkako eskola publiko gehienen kudeak eta udalen esku dagoela? Balzenekien Euskal Herriak hezkuntzarako inbertitzen duena Europako bataz bestekotik urruti dagoela, Europako beste herrialde batzuk ez bezala? Ba, galdera guzti hauei eta beste askoz gehiagori erantzuna emateko, aukera eskaini nahi dugu EH Bildun. Europako hezkuntza sistema aurreratuenen inguruko berezitasun eta datuak ezagutzeko, nazioarteko hezkuntza konferentzia antolatu dugu. Irailaren 22an izango da, ostiralarekin, eta arratzaldeko hiruetan ateak zabalduko ditugu. Konferentzia gitxi gora bera, zazpiterdiak arte luzatzea aurreikusten dugu. Donostiako Iratzar aretoan egingo dugu saioa, eta naiz eta sarrera erabat irekia eta doakoa izan, izen ematea aurrez egitea beharrezkoa izango da. Horretarako, galdetegi labur bete beharko duzue, ondoren helbidean, hezkuntzakonferentzia.ehbildu.eus. Josuk eta biok, eman dugu izena jada. Ez galdu aukera eta animatu.